Bale, ba, bueno, ongieta di guzti hori, eskerrik asko bain ere, ba, e, webinar e, hauetan parte hartzeagatik. gatik. E, bueno, badakizue, alboanen oso aspalditik abiltzala ezkietzaren inguruan lanean, ezta? Eta, e, ba, hainbat eta hainbat gai jorratu ditugula dagoeneko zentzu horretan, e, duela iruz urte edo, e, ginen ere, ezkietza mundu honetan, ba, maskulinitateekin landu beharraren e, garrantzia ikusten, ez da? E, bai alboanen aletik, baina baita e, gurekin lanean diarruten hainbat eta hainbat e, eragileren eskutik. Hau dela eta ba duela la urte edo hasi ginen, ezta. E, ba gao, gai hau apur bat e, lan zen, eh bat izan ditugu, izatez gaur e, daukagun islaria dagoeneko gurekin pare bat uste dut jada eh ibili ibili dela, ezta? Baina bai gustatzen dugu ba e, e, gai garrantzitsua dela eta ba bueno, arista ez edo eskina asko dituen gaia dela eta esku hartu e, behar dioguna. Orduan gaur e, gurekin daukagu e, e, ibai fresh na edo e, berak hainbat urte hainbat urtetan ibili da e, gai honen inguruan hausnartzen eta eta formatzan eta ba uzte ez, ez naizela askoz ere gehiago liatuko Berari pasatuko diot hitza, esan bezala Iroia dauka gurtik ere, e, euskarako, ez euskaratik ulertzen ez duguna gaztelaniara pasatu al bota bai idoia? Bakatu Eta, bueno, ba, ez nahi gehiago luztatuko. Esan bezala, Ibairi di pasatuko diot hitza, eskerrik asko Ibai, eskerrik asko idoia, eta eskerrik asko lotu zareten guztioi. Osondo. E, eh, Nik orain zarrera ingo du gaztelera, ez dakit aldatu behar duan kanalez edo espainola eh, espainolera pasa behar naiz, bai? Bale. A ver... Vale. Vale, ¿sí? ¿Se me oye? ¿Veis? ¿Vale? vale. Bueno, pues eh, es que recasco a Saray. Muchas gracias a Saray por la introducción. Eh, a Ratchet León, Gusti ahí. Buenas tardes a todas y a todos. Eh, bueno, antes de nada, agradeceros vuestra, vuestra presencia y vuestro interés en este webinar de hoy. Y por supuesto, muchísimas gracias eh, también a todo el equipo de Alboan, especialmente a, a Sarai, por organizar y, y haberme invitado a un, a un espacio tan interesante y, y necesario. Y bueno, eh, como ha dicho Sarai, desde Alboan se viene trabajando este tema, como en otros espacios, en otras entidades. Y bueno, el espacio de hoy, eh, en el espacio de hoy hablaremos de masculinidades y de la construcción de la, de la categoría hombre. Eh, y de cómo estas dos variables influyen eh, en la vivencia identitaria de los niños o, o chicos jóvenes. Os adelanto que esas vivencias, desgraciadamente, suelen estar muy unidas a la, a la violencia, más concretamente a la reproducción de la violencia. Eh, no solo contra uno mismo, sino eh, también contra las demás eh, personas. De ahí eh, la violencia de género, ¿no? eh, la importancia que, que tiene la violencia de género y la lucha contra esa violencia hoy en día. Eh, por eso mismo diría que es eh, muy importante poner eh, todas nuestras fuerzas en los procesos educativos de, de los chicos jóvenes, sin olvidar que aunque ellos eh, serán los adultos del futuro, los adultos actuales somos nosotros. En este caso también eh, hago referencia o, o me gustaría interpelar a los hombres de, de esta sala, a los participantes que, que habéis eh, o que estáis aquí. Eh, porque, bueno, evidentemente no, no es muy efectivo trabajar los valores como la igualdad, la paridad o los buenos tratos con niños y jóvenes si nosotros mismos, especialmente los hombres adultos, pues no los cultivamos o, o no eh, hacemos un trabajo de autocrítica y de bueno profundizar en estos temas, ¿verdad? En mi caso, como ha comentado antes Saray, eh, llevo creo que 15 años ya trabajando en. Eh, bueno, pues eh, por la educación y, y la paridad. Y eh, os juro, ya os adelanto, eh, que aunque en el camino me, con, me he encontrado muchísimas trabas, muchas dificultades, muchas resistencias, eh, estoy seguro de que la, la educación y las pedagogías feministas son una, una extraordinaria palanca ¿no? de, de cambio para abrir muchas puertas, muchas puertas que son excluyentes y que están unidas al, al sexismo. Dicho esto, y para ir concluyendo eh, mi introducción, eh, deciros que preveo más o menos una hora de intervención en la que yo, bueno, os contaré muchas cosas. Si os, eh, si, si os agobio contar las cosas, me, me decís, o escribís por el chat o lo que sea, si tenéis alguna pregunta también. Eh, intentaré abrir, eh, bueno, en la mitad de mi intervención también eh, el espacio del chat para que podáis escribir. Eh, porque bueno os, os, eh, os trasladaré alguna pregunta que otra y al final la última media horita me gustaría aprovecharla para bueno pues para volver a abrir ese espacio del chat y que compartáis vuestras inquietudes, eh, preguntas, vivencias, bueno, lo que, lo que queráis, sí, eh, de alguna manera para iniciar una especie de coloquio. Eh, Saray también lo ha aclarado, pero bueno, lo vuelvo a repetir, eh, el idioma vehicular que voy a utilizar eh, en este webinar va a ser el, el euskera, pero eh, como veis también las diapositivas estarán en castellano. Bien, eh, y bueno, pues eh, sin más dilación, me, y antes de pasarme al euskera, os quería trasladar la gran pregunta de hoy, que sería, ¿cuáles son los retos educativos que tenemos sobre la mesa? A la hora de, de tratar el tema de la masculinidad. Bueno, voy a cambiar el audio, me pasa el euskera. Vale. Vagaude. Bueno. Osongi, ba, e, gaurko itzaldiarekin azteko nahiko nuke pixkat e, bueno, testu inguru orokorraren inguruan itzegin edo behintzat e, azken urteotan, ba, ere zere eskuntza esparruan nik identifikatu ditudan hainbat e, bueno, ba, elementu edo, edo hainbat e, bueno, irakurketa orokor bat nolabait izateko, ez? Orduan, e, azteko e, nahiko nuke hitz egin, bueno, e, gauza hauen inguruan, ez? Batetik, e, gaur egun bizitzen ari gara e, momentu bat nun gizonen partetik e, gero eta diskurtso erreakzionario eta negazionistak e, egoten ari diren, ez? Oso modu presentean, negazionistak batez ere Elena ipatu duan e, genero indarkeria e, horren inguruan, eta erreakzionarioak, bueno, ba, e, bizitzan ari garelako nola erantzuna eh, gizon batzuen partetik, ez nuke esango gizon guztien partetik, ze hor eh, gizonen artean ere beste hainbat kontu eta gertatzen den bezala sekulako anistazuna dago. Baina bai egia da gaur egungo panoraman edo para, paradigma honetan eta eskuntzan ere bai ikusten ari gara, ba bueno, diskurtso hauek e, eh, gero eta presentzeago eh, daudela, eta, eh, bueno, bakasunetan, inguruan dauzkagun aur eta, eta mutil e, gazte horiek ere, diskurtso hauei loturiko e, gerota gero erreferente gehiago dauzkatela, batez ere, sare sozial digitaletan, YouTubeen eta horrelako e, plataformetan. Argi dago, e, diskurtso atzean e, dauden faktoreak e, asko direla ere bai, nik e, bueno, horre identifikatzen ditute batzuk, batetik, E, gaiaren aurrean e, daukaten nekeagatik eta segurazki gai hauek guretzat ez dira neketsuak baina bailegia da e, eskidetza e, pedagogia feministak e, azkena marka dotan e, eskuntza formalean zein e, e, informalean eta esformalean ere bai e, sekulako presentzia e, eduki duela eta oso lanketa interesgarriak egiten dira e, estatu mailan, estatu espainiarrean, eta bueno, ba, berdintasunak eta eskietzak gero eta presentzia gehiago daukate e, bueno, ba, esparru hauetan, eskuntza esparru hauetan, eta nolabait e, bueno, ba, gaur egungo gazteen artean, mutilen artean, badago nolabaiteko nekea, ez? Eh? edo behintzat, beraiei galdetuta e, erantzuna beti da, jo, berriz ere landuko dugu berdintasuna, nekatuta daude, e, ematen du bukle batean bizi garela. Bueno, sentzazio hori behintzat, bai e, somatu izan dudala azken, azken urteotan. Bestetik, beste arrazoietako bat, eta hau ere trasladatu dezakegu gizon helduetara, e, bada nolabait, e, bueno, ba, botere posizio edo, edo privilegio egoera privilegio egoera galtzaren beldurra ere badagoela, edo beldurra hau badaukatela, eta bueno, horregatik ere e, diskurtso hauen garapena, bestetik ez jakintasunagatik, naiz eta berdintasuna eskoletan aizial ditaletan eta bestelako esparrutan eh, landu, ba, bueno, eh, oraindik ere behar dugu mutilekin E, gehiago sakondu, ze sentsazioa bada, bueno, normalean beti garela, gelditzen garela gainazalean nola baita izateko, eta horrek ere sortzen du nolabaiteko baiteko ez jakintasuna, e, ondorioz beldurra, eta ondorioz, ba, e, aipatu dudan e, diskurtso erreakzionario hau, ez? Eta e, beste faktoretako bat ere esango nuke, Inpaktu gutxiko e, saiakerak e, daudela eskuntzan, ez? Arrek dago, e, hezkuntza formalean eta ez formalean eh, bueno, ba, baliabideak eh, ez dira asko eta baliabide hoiekin egin eh, ditzakegu lanketak beintzat eh bueno ba hezkuntza e, eh, eragilagarenok ba beti ez direla oso eh, ez dakin dola san eh, bueno igual ez dago la ez dago, ez dago impactu eh, iraunkor bat ez nolabait izateko hori batetik, bestetik, kontestu horoko honetan beste, beste gai bat da, e, bueno, badagoela tendentzia bat, nolabait, loturiko gaiak polarizatzeko eta simplifikatzeko, ez? E, joera bat nolabait, hor e, beste hainbat faktore daude tartean, Baina, e, bueno, e, nik egun ikusten dudana, batez ere, mutil gazteen artean da, e, bueno, batetik, e, oso modu orokorrean hitz egiten dugula, adibidez, emakumen inguruan edo gizonen inguruan, ez? Emaku, emakume guztia dira ez daki nola, gizon guztia dira ez daki nola. Orduan, bueno, e, e oso e, modu simplifikatuan azaltzen dira berdintasunen edo desberdintasunen kasuenetan atzean dauden e, faktoreak. Bestetik, e, biktima eta biktimarioa e, dikotomia hori ere oso presente dago etengabe, eta e, bueno ba horrek ere nolabait eztabaida eta eta incluso hezkuntzan egin dezakegu lanketa ba e, polarizaziora e, daramagu eta e, bestetik bueno ba len genero indarkeria eta indarkeria gaur gaurreko hitzaldian e, e, sekulako presentzia izango du, baina argi dago e, indarkeria ematen denean, batez ere e, bueno, gizon baten partetik edo mutil baten partetik, e, argi dago errua, kulpa eta zigorraren individualizazioa ere ematen dela, ez? Eta horrek ez du laguntzen ulertzeko benetan e, gai hauen atzean dagoen komplezutasuna. Eta e, bukatzeko e, testunguru horokor e, honen azalpenarekin, e, argi dago e, oraindik ere ez dugula lortu berdintasun erreal bat, e, hau da, e, berdintasun faltsuaren paradigman e, jarraitzen dugu, eta e, paradigma horren laguntzaile gisa ere identifikatuko nituzke, ba, bueno, eskuntzan azken urteotan ere sortu ditugun hainbat diskurtso eh, lagunkoi eta nahiko eh, politikoki zuzenak, bai? Hargi dago aurrerapen legal eta juridiko asko egon direla, baina oraindik dik eh, simbolikoki eta eh, estrukturalki asko daukagu aldatzeko, eta horrek jada ematen digu pista bat, eh, esan nahi dut, eh, bueno, ba, lanketa batzuk dira azken urteotan, baina eh, estrukturalki aldatu behar diren eh, elementuak, asko dira, ez? Eta, bueno, ba, sortzen ari garen diskurtso lagunko eta politiko kizuzen horiek askotan ez dute laguntzen benetan e, zentratzen, bueno, ba, erroetan, ez? Desber, e, generoen arteko desberdintasun horietan edo hienatzean dauden erroetan. E, bestetik ere, asko entzuten dut gaur egun deno gara berdinak, deno gara pertsonak, eta horrek ere ez du laguntzen, ze naizta eta denak pertsonak izan eta generoa kontuan hartuta argi dago emakume eta gizonen artean sekulako e, arrakala eta sekulako desberdintasunak daudela orain e, oraindik ere lehen aipatu bezala eta denok gara pertsonak e, ezaldi esaldi horrek ez du laguntzen ikustarazten hori guztia, ez? Eta horrek lotuta ere denok gara berdinak. Bueno, berdintasuna hitze egite hitze dugu gaurko hitzaldian nahiko nuke ere desberdintzea itzaldi honetan e, zer den berdintasuna eta zer den parekietasuna, ze nik oso modu desberdinetan e, ulertzen ditut hauek biek, baina e, eskuntza esparruetan e, hauek biak desberdintzea askotan kostatzen zaigu. Bueno. Bizkatia eh, eskuntza esparrura gerturatzen eta kontestuarekin eh, jarraituz, Em... Eh, barkatu, eh? Bale. Bueno, eh, lehen epatu eh, berdintasuna. Bueno, eh, argi dago berdintasuna lantzen dela, balio bezala, baina e, eh, azertu beharko genuke zeren bila goazen, ez? Hezkuntza azparruetan berdintasuna lantzen dugunean, zertan jartzen dugun azpimarra, incluso zer indartzen dugun. Hori noretzat e, bueno, ba, oso garrantzitsua da, ze horrek ere lagunduko digu, ba, bueno, lanketak eh hobeto zehazten eta eta jakiten, bueno, ba, ba, nola barneratzen duten ere e, gazteek berdintasunaren eh balioa bera, ez? Gero bestetik, e, gaur egun ere eskuntzan bizitzen ari gara, e, bueno, ba, diskurtso lagunkoi eta politiko kizuzenarekin lotuz, e, asko erabiltzen dugu bizikidetza, elkar bizitza, inkluso e, eskoletan, eskuntza formalean zentratuta, e, planak garatzen ditugu, e, bizikidezarekin lotutakoak, baina e, askotan kostatzen zaigu asko, eta ez bakarrik eskuntza e, formalean, baizik eta orokorrean eskuntza mota guztietan gatazkaren inguruan hitz egitea, indarkeriaren inguruan hitz egitea. Eta niretzat funtzezkoa da, ze, e, bueno, ba, e, gatazkaren onarpena e, egin beharko genuke egunelokoan, ze gatazka dauzkagu egunelokoan, eta indarkeria ere oso presente dago egunelokoan, orduan e, bueno, bizikietzaz hitz egin dezakegu, baina ez badugu hitz egiten e, gatazkei buruz edo indarkeriare indarkeriari buruz saia izango da e, bueno, ba, gure gure ikaslei edo gurekin edo gure artean dauden aur eta e, gazte hoiei benetan e, ba, bueno, pentsamendu kritiko hori gara ezaten ba, e, tresnak eskaintzea, ez asko kostatuko zaigu. E, bestetik jarduera asko egiten dira, baina oso puntualak dira, eh ez dira egiten zeharkako edo eta egiturazko eh, lanketa asko oso eskazak dira eh, ikastetxeak eta aisialdi taldeen eh, kasuan eh, berdintzu esango nuke eh, honekin esan nahi dut nahiko anekdotikoa dala eh, gai hauen bultan egiten den eh, lanketa eh, eta normalean landu egiten bada eh, landu egiten da batez ere arazo bat delako ez? Berdin dit formazio mota, eh lantzen denean maskunitatea, lantzen denean sexualitatea, lantzen denean genero indarkeria, LGBT fobia edo dena delakoa, hau da eskietzarekin lotzako hainbat gai lantzen direnean hezkuntzan, askotan e, alarmatik lantzen dira edo arazo bat egon delako, ez? Bestetik argi dago irakasleta eta familien formazioaren beharra dagoela argi dago ere bai, ikastetxe, eta komunitatearen arteko zubiak badaudela, baino orain ere oso eskasa direla, eta oso puntuala direla, eta hori e, indartzea e, saiatu beharko ginateke. Komunitatearen guran itzaiten dudanean, imagina dezakezu zer den komunitatea, komunitatea litzateke, ba, herri batean dauden eragile sozial guztiak, e, eta hor e, ere edo horren barruan kokatuko nituzke e, aizialdi taldeak eta bueno e, eskuntza, bestelako eskuntza eragilak. Eta e, nola ez, e, aiten eta e, irakasle gizonen implikazioa ere oso beharrezkoa da, ez? E, Bizitzan egara implikazio faltaneko potentea gai hauekiko e, bueno, zi, igual modu puntualean e, bai daudela presente e, familitako gizonak, gure hezkuntza esparruetan baina beharrezkoa da e, behin parte hartzea e, areagotzea, ez? Bueno, jarraitzeko eta bukatzeko pixkat kontestuarekin, e, argi dago eskietzaren logikatik, e, bueno, ba, planteamendu misto batetik lan egiten dugula, baina oso beharrezkoa da e, neskekin, zein mutilekin, lanketa paraleloak ere egitea. Bai? e, gero gehiago sakonduko dut, baina, e, bueno, ba, justuki gaurko gaia e, lantzerak orduan, egokiena litzateke nolabait e, mutilekin bakarrik e, lantzea, edo e, behintzat, e, bueno, ba, hain, hainbat estrategia beraiekin edo beraiek e, inguruan hausnart e, dezaten, ez? Orduan, bueno, beharrezkoa da, erori gabe dinamika identitarioetan, erori gabe e, planteamentu e, pedagogiko itxietan, e, zorain bai bizitzen ari gara momentu bat, nun, bueno, ba, baratzen bai neskak eta mutiak, e, gertaiteke, ba, adibidez, e, igual femenino oso femenino den mutil bat ez sentitzea eroso mutilen artean baina claro enezken artean ere igual ez litzateke sartuko talde horretan orduan bueno e, gauza hoeiei erreparatzea ere e, garrantzitsua da E, eta hau aipatzen dut, e, bueno, askotan hitz egiten dugulako interseksionalitateari buruz edo ikuspegi interseksionale interseksionalari buruz eta importantea da e, bueno, ba, generoa zarago dauden bestelako ardatz hoiei erreparatzea, eh ba hezkuntzan lanketak abiatzen ditugunean, ezta? E, bestetik eskolan eta orokorrean hezkuntza e, esparruetan oroar Eh, esango nuke generoen arteko desberdintasun egoeraren atzean eh, dagoen boterearen ulerkeran, eh, banaketan, erabileran eta batez ere honen transmisioan eta erreprodukzioan azpimarra e, eh, beharra identifikatzen dut nik. Eh, dagoela pizkaldotuta, lotuta lehen aipatu dan horrekin dela eh, asko kostan zaigula gatazka edo indarkeraren inguruan hitz egitea bueno, ba, esango nuke, eh, eskuntza esparruetan ere asko kostatzen zaigula boterearen inguruan hitz eh, bertan presente oso presente dauden harreman botera harremanen inguruan hitz eta batez ere helduei edo ezitzaile e, eh, garen hoi, ez? Eta maskulinitatea hitz egiten dugunean eta gero gehiago sakunduko dugu, e, eh, eh, boterea oso presente dago. E, eta botere horren e, negoziak eta, ez, etengabeko negoziak eta e, artean. Orduan, bueno, importantea da e, botereak, e, bueno, bere espazioa izatea gure eskuntza esparruetan. Eta azkenik, e, bada momentua, bada garaia, e, mutil bezala e, sozializatutako aurrak edo, edo gazteak zuzenean interpelatzea. Interpelatu behar ditugu eta saiatu behar gara interpelazio hori e, izatea edo egotea oinarrituta batez ere beraien e, interesetan, beraien beharretan. Eta hau aipatzen dut, e, batez ere ikusten dudalako beharrezkoa, e, bueno, eskidetzaren inguruko planteamendu hoiek e, eh, zabaltzaren beharra nolabait ikusten dute. ez? Horain arte, eh, eta seguraski horregatik e, eh, ikusten ari gara mutien partetik erresistenzia dugu dela, eh? baina horain arte eskidetza landu izan denean e, eh, asko zentratu gara e, neskengan edo neskek e, sexismoagatik edo matxismoagatik pairatzen duten horretan. Eta uste dut lanketa hori oso ego egokia izan dela, e, batez ere neskena alduntzea albietu duelako, eta e, bueno, ba, e, feminismoarek ilutako gaiak eskolara trasladatuta edo eskuntza esparru eta la trasladatuta asko lagundu duelako e, feminismoaren subjektua, hau da emakumea zentroan jartzea, E, hortaz, oso e, baliogarria izan da, planteamentu hori, baina bai, sortu dora nola baiteko e, erresistenzia bat e, mutien partetik, askotan, e, gai hauek lantzen ditugunean, ez dugulako kontuan hartzen, e, matxismoak berak, edo sexi, sexismoak berak, zer nolako eragina duen mutien gan. eta hori ere importantea da, ze badu eragina, eta e, e, eragina izateaz gain, e, eragin hau justo e, trasladatu beharko genieke mutiei eta beraiek e, identifikatzea edo bintzat erramintak izatea e, eragin hauek ere eurengan identifikatzeko e, elguru zehaz batekin dela, bueno, ba, alik eta mutil gehien gerturatzea e, berdintasunaren paradigma e, horretara ez bueno, maskulinitateak e, ja ditut eta e, maskulinitatekin maskulinitateekin azteko nahiko nuke, ai, ez dakit ikusten den, bai, hemen txe. Bueno, batetik daukagu, e, dezera ikitzea eta bestetik desboteretzea, ez? Kontzeptu bezala. Bakarrik kontzeptu bezala, behintzat kokatzeko edo azteko kokatzen e, gaia. Zergatik desera ikitzea edo zergaitik desboteretzea? Bueno, e, kasu honetan interesgarria delako eta orain ere aipatu dut, orain dela gutxi aipatu dut, e, nola e, nesken ahalduntzean edo boteretzean azpimarra jartzen dan, ez? E, nola nolabait, machismoari aurre egin analizateko, eta e, neskek euren agentzia ere, edo, bai, agentziaren aldarrikapena ere egiteko. Bueno, ba, justuki, e, kontrako bide bat planteatzea interesgarria deritzot, kasuenetan, e, bueno, ba, batetik, genero maskulinoaren inguruko e, deseraikuntza prozesu bat abiatzea beharrezkoa delako berriz ere e, eraikializateko e, bueno, ba, maskunitatea bera, hau da, revizio bat e, on behar da, e, elementu berriak eta tresna e, berdintzaleak nolabait zaleak eta e, berrerek itzen moduko bat abiatzea importantea da, baina batez ere, desboteretzeari dago kionean, e, eta gero sartuko gara gehiago boteraren, e, e, zera, ez e, horregatik justuki da e, interesgarria, neskekin boteretzea sustatzen badugu, interesgarria delako e, mutien artean desboteretzea planteatzea, ez? Batez ere, <coughs> e, zaur garritasunari erreferentzia zuzena eginez. Horren beharrean gaudelako ere bai, eta batez ere, e, eta boterea zitze egiten dugunean, e, beharrezkoa dugulako ere, prozesu individualak abiatzea, baina kolektiboak ere bai bai? Eta honetan gero gehiago sakonduko dut, baina zertxo baita aurrera atzearen, azken urteotan maskunitaten gaia e, landu izan denean, e, igualez igual ezain beste eskuntzan, baizik eta e, bueno, ba, gizarte zibilean edo eragile zuzaretan, e, ba oso edo nahiko ikuspuntu indir, individualetik landu izan da, ez? Eta justuki beharrezkoa da E, prozesu horiek kolektibizatzea eta gizon bezela edo gizonon kolektibo bezela hauek aztertu eta nola baiteko e, konpromisuak e, bueno, ba, edo konpromisuak e, diseinatzea edo hoien inguruan edo hoien inguruko irakurketa ba, sakonago bat egitea, ez? Eta Bestetik, e, importantea da ere bai e, hau eta desboteretze hau, e, Eskuntza baina batez ere eskuntza formalean. Hau nahiko nuke lotuz edo desboteretzearen e eh, kontzeptu hau nahiko nuke lotu ere eh, eskuntza formalak edo kasunetan eskolek edo ikastetxek daukaten izaerarekin, bai? Eh, ere jakin badakigu gaur egungo eskuntza formaleko kurrikuluma eh, androzentrikoa izaten jarraitzen duela, eh, eta gero androzentrismo hori egunerokora trasladatuta eta batez ere eskoletako egituretara trasladatuta ba ikusten da e, eguneroko horretan sekulako botere harremanak daudela E, logika eta dinamika batzuk apurtu behar ditugu, autoritatea oso presente dago, e, eskolan eta autoritatea E, behintzat balio maskulino bezala eh irakurtzen da. Orduan hor kontrasan haskogo daitezke, ez? Batetik lantzen dugu eh mutilekin masculinitatea eta esaten diegu e, bueno, autoritatea, igual ez dela in egokia edo autoritarioa izatea beintzat, baina gero eh, aldiberean eskoletan autoritatea oso presente dago eta irakasleok edo hiztzaileok autoritate hori nolabait erabiltzen dugu, ba eh, botera harreman horiek iraunalazteko, ez? Ordua mundu importantea da zentz horretan logika honetatik ere jardutea eh, eskoletan eh, eta eh, ulertzeare bai bueno, ba, eskoletan egingo ditugu lanketa horiek beti ez direla erosoak izango, eta emutien kasua batez ere deserosoak izango direla, ez? Eta e, importantea da ulertzea deserosotasuna ere izan daitekela e, eraldaketarako tresna nahiko e, potentea, bai? Orduan, bueno, hortxe e, kontekstu orokorra, eta pasako gara e, zuzenean gaurko gaira, bai? barkatu, eh? Bare. bueno. E, gaurko gaia, maskunitateak. Bueno, e, argi dago maskulinitatea zitze egiten dugunean, itzein bar dugula, generoen arteko desberdintasunetaz. Eta argi dago, maskunitatea ere mai e, maigainan jartzen dugunean, ba, itzein bar dugula, nola bait, e, bueno, ba, gizarteratze edo sozializazio prozesuaz, ez? Hor, e, argi dago, eta jakin badakigu, e, bueno, ba, gizarteratze edo sozializazio prozesu desberdinduak abiatzen direla, seksualen alaberakoak, balio maskulino batzuk e, bultzatzen dira e, mutien artean gehien bat, eta balio e, feminino batzuk sustatzen dira edo bultzatzen dira e, nesken e, artean, ez? Bueno, hor e, batzuk, baino, e, bueno, argi dago, e plantamentu hau nahiko bitarra dela, eh, azken eh, finea, azken finean badakigu eh, plantamentu hau eh, edo generoa bera badela eraikuntza soziokultural bat eta eh, bueno, ba honen barnerak eta funtzeskoa dela E, nola bait, e, bueno, ba, emakume bezala bizitzeko edo e, gizon bezala bizitzeko. Oso modu pora, polarizatuan eta e, bai, oso modu polarizatuan planteatzen dira balio e, hauek elkar osagarriak direna gainera eta E, bueno, ba, kasu honetan balio maskulino hoiek oraindik ere gaurko gaur egungo gizartean ba, balio e, E, gehiago e, daukate, ez? Eh? Orduan, balio maskulin horiek pisu asko izango dute e, argi dago maskulinitatearen eraikuntzan eta ondorioz gizontasunaren eraikuntzan eta e, bueno, ba ere nola garatuko dan generoa batez ere Eh, bueno, gizonen kasuan, dela gaurko garaia, ba eh, bueno, traslatuko litzateke simbolikoki eh, bikote hauetara. Nik ez dut eh, hemen filminan ikusiko duzue ez dudala zehaztu eh, ez dudalak jarri genero markarik, ez? Baina eh, hemen ikusten dugu Eh, bueno, ba, genero sozializazio hori nola trasladatzen den identitate maila horretara, ez? Edo emakume edo gizon eh, izate horretara eh, oso modu simbolikoan. Ta orduan batetik daukagu hor eh, aktiboa pasiboa, bestetik produktiboa, erreproduktiboa, subjektua eta objektua, publikoa eta pribatua, e, eh, edukia, edukiontzia, eta honek e, eh, referentzia egiten dio batez ere ugalketari, Bai, nolabait esan ez batek jartzen duela eduki genetikoa eta e, besteak objektua den e, enean eta erreproduktiboa den enean eta gainera pasiboa den enean, banola bait edukiontzia e, izango litzatekela, bueno, kasu hontan e, umetokia e, ulertuta edukiontzi gizara. Bai? Hau modu simbolikoan, evidentemente nik ez dut hau pentsatzen, baina bai simbolikoki gizartean horrela e, bueno, ulertzen ditugula kasu honetan e, generoak gorputzarekin lotuz. Bai? E, emozionala daukagu bestetik, babeslea babestua, zeindua zaintzailea, e, sexualitatera bultatuz eta batez ere ugalketara eta koituari erreferentzia eginez, penetratzailea eta penetratua, dominantea sumisoa, desiratzailea desiratua, horrekin lotu zere bai provokatua provokatzailea eta heldua heldugabea. Nik lehen aipatu bezala ez dut hemen genero markari jarri, baina eh arlo simbolikoa sari garenez, e, eh, bueno, bakoitzak ulertzea nahi duen bezala. Nik uste dut eh, nahiko argi gelditzen dela eh, nun kokatzen dan simbolikoki e, eh, gizona eta nun kokatzen dan e, eh, simbolikoki emakumea edo beintzat eh, gizarte patriarkal honetan zer sustatzen den, bai? Bueno, Abrera goaz, Vale, guazen ja sartzera eh guazen e, argazki txiki bat egitera eta ikustera nola eh eta gizontasuna garatzen diren, bai? Nik bi kontzeptu hauek eh, ekartzen ditut hainbat gogo eta eh nahi ditudelako zurekin eh, partekatu eta nik ez dakit bi hauek eh, sinonimo gisa ulertzen dituzuen edo ikusten dituzuen bai, e, gazteleraz ditzateke, bueno, maskulinidad, i hombria. Argi dago, e, gazteleraz, e, bueno, ez dela hainbeste erabiltzen, Euskaraz, gizon, tasun, hori, gero eta gehiago, e, erabiltzen dela, eta igual, nahiko nuke aprobetsatu, e, orain zuek, Txatean niri, esatekoa ber, bi hauek, bi kontzeptu hauek, berdin ulertzen dituzuen, E, e, zuen egunerokoan. Aberze aberzer dio zue. Eta gero ja jarraituko dute azalpenarekin noski. Benga, animatu zaitezte, berdin ikusten edo ulertzen duzue maskulinitatea edo gizontasuna. Anderrek aipatzen du maskunitatea eta gizontasuna sinonimotzat zituela. A ber, besteren batek iazten duen. Anderrek jarraitzen du akaso, akaso bata adirazteko modua, bestea eraikuntza. Ederki. Gehiago, iritzi gehiago. Seguro Jesusek badaukala ideiaren bat honen inguruan. Ea nebriako Jesus. Abrela, Jesus. Venga, anima zaitu. Bueno, da pizka partekatzeko zuen inpresioak, eh? Presiori gabe. nahi dute, ez baukazue zerri azteko. E, Jorgek esaten du e, gizontasuna litzatekela e, gizonari lotutako e, bueno, ezaugarri propioak eta bestetik maskulinitatea e, portaera bera, ez? Bueno, ba, agertzen ari da inbate elementu, nahiko interesgarriak. Bueno, Eh, nahi behar zuen jarraitu idazten nik jarraituko dute honekin ze momentuz enaize sartuko bi hauen arteko desberdintasun horietan bai eh, vale bueno, aipatu bezala eh, a ver, parkatu, eh Vale, bueno, esan dakua. Gero, gero esartuko nahiz gehiago definitzen. E, abuen arteko desberdintasunak, e, baina, bueno, ja bi kontzeptu jarraitut mai gainean, eta askotan niri galdetzen didatena, e, bueno, eskuntzan orokorrean, bereziki, da, e, aber, landu behar dugun edo maskulitatea dugu izontasuna. Kasunetan, biak, eta gero, e, gehiago e, azalduko nahiz, eh? Baina, e, nolabait, maskulitatea horretatik aztearen, Eh, nik hemen zuekin nahiko nuke partekatu, eh, bueno, ba, mm, diren gaur egun dauzkadan eh, frustrazioak maskunitateari dagokionean eta eh, are zehatzago maskunitate berriak aipatzen ditugunean, bai? Ze oso presente dago eh oraindik ere kontzeptuau maskunitate berriena, etengabe agertzen da eta askotan, bueno, niri eskoletatik ditzen diatenean e, datorren eskaera horretan oso presenta dago beti, maskulinitate berrien gaia, hau da, mutiekin nahi ditugu maskulinitate berriak landu, ez? Bueno, ba, niri aite hortu barri zuet, e, izugarri frustratzen nahuela honek, e, batez ere bi arazoin gatik, eta hasiko naiz berriak horretatik, bai? Berriak atzizki horretatik. Ze, honi dago E, bueno, iruditzen zait, e, berriak e, edo berriez itzegitea e, iruditzen zait arriskutsua dela. Batez ere, ziurtzat jotzen dugulako ez dela inoiz egon maskulinitatearen eredu toksiko nagusira egokitu ez den gizonik, bai? ez dela inoiz egon horrelako gizonik historian zehar eta historian zehar hainbat kulturetan, e, bueno, jakin badakigu, e, maskulinitatea oso modu desberdinetan e, gertatu dela eman dela garatu dela, eta e, beti egon direla nolabaiteko disidentzia batzuk kakotzen artean eh maskunitate hegemonikoei aurre egin dietenak, ez? Orduan, bueno, berriak igual ez diain berriak, ze zehar oso presente egon dira e, gizon asko, ez ez dutena bete maskunitate hegemonikoa edo behintzat gaientzen zen maskunitate hori, orduan eh bueno, eh kasu honetan beti egon dira, gainera e, igual bete dute masunitate hegemonikoarekin, baino ala ere, historian zehar ere egon dira e, berdintasunarekin konprometituak dauden e, gizonak, e, inkluso egon dira e, gizon e, kompleto gisa aitortuak izan ez diren gizonak, ez? Gizon homosexualak, gizon transexualak eta bar bat. Orduan, bueno, berriak eh, horrek eh, planteatzen digu eh, arazo txiki bat zentsu hontan, ze e, eh, igual ez dira hain berriak. Eh, eh, baina esango nuke gainera maskulitate berriak horren bidez eh, edo maskulitate berriak erabili izan dugula azken urteotan erreklamo estrategia gisa, ez? Eta segurazki reklamo hori ari, abian jarri dugula e, gizonak gerturatzeko berdintasunera. Baina esango nuke oraindik ere gaur egun ez dugula lortu gizonak berdintasunera edo feminismura hurbiltzea. Orduan, bueno, e, e, ez daukaz sentzu handirik, ez, berri hori erabiltzeak. Eta gainera esango nuke ere mazunitate berriak terminoa Eh, jokabide jakin batzuk zuritu eh, ahal izateko erabili izan dela edo erabiltzen dela, bai? Eta inkluso eh, gizon maltsur edo gaizto batzuen gandik bereiztu ahal izateko erabiltzen dela maskunitate berria kontzeptu hori ez. Eh, bueno, argi dago azken urteotan gizonen artean garapenak egon direla eta gero sartuko gara gehiago batez ere eh emozioen eh lanketari dagokionean eh erantzukietasunaren eh bueltan ere bai, ez? Ba peskatetzeko lanen banaketa horren e, bueltan eh baina bueno, oraindik ere asko daukagu e, aldatzeko batez ere estrukturalki, ez? Orduan e, esango genuke orain gaur egun e, milaka gizon dauzkagula oso zentzudunak direnak, etxean laguntzen dutenak akotzen artean, baina e, gizarte matxista batean jarraitzen e, duten faktore asko gorpuzten eta erreproduzitzen jarraitzen dute gizon oie guztiek. Orduan, bueno, e, berriak edo, e, edo berri horrek planteatzen dizkigu hainbat, e, hainbat arazo. Eh, argi dago maskulitate hegemonikoa aipatzen dugunean edo maskulitate eh, hegemoniko ospetsu horretan aldaketak egon direla ere bai eh, mm, hau da maskulitate hegemonikoa maskulitate tradizionalarekin serikusi gutxi eh, edo gutxiago dauka gaur egun, ze gaur egun bizitzanigara nolabait eh hegemonia horretan nolabaiteko hibridazio bat, bai? gizonena eh esaterako Gaur egun ikus dezakegu eh badirela edoegon daitezkela matxo alfa bezala irakurtzen ditugun gizon batzuk e, berdintasunarekin lotutako e, portaerak dituztenak eta bestetik ikus dezakegu nola dauden ere gizon berri batzuk kakotzen artean eh maskunitate tradizionalarekin lotutako portaera asko erreproduzitzen dituztenak. Orduan hau ere gertatzen ari da, bai? Nolabait eh esateko hori e, berriari dagokionean eta maskunitateari dagokionean. E, maskunitatea gizonun jabetza da bakarrik. Hau esaten dut ze, bueno, ba gizonekin edo mutilekin, berdintasuna lantzen dugun bakoitzean, e, behin da berriz maskunitatea jartzen badugu mai gainean, horrek esan nahi du e, gizonekin maskunitatea lantzen badugu emakumeekin feminitatea lantzen dela. Ez ezta. E, hemen argi daukagu ere bai, maskunitatea eta feminitatea e, fikzioak diren enean, ez? Gorputz jakin batzuei e, bakarrik atxikitu egiten zaizkiela, bai? Eta ematen du konpartimentu estankoen inguruan ari garela hitz egiten, baina ez dira estankoak, ez? Akaso gizonok ez dugu feminitatea esperimentatzen, ez dugu feminitatea bizitzen, ez dugu feminitatea erreproduzitzen, Akaso emakumeek ere ez dute maskunitatea experimentatzen, bizitzen edo ta erreproduzitzen, ba segurazki baietz. Orduan, honeia pista bat ematen digu, ez? Inkluso esango nuke interesgarriagoa litzatekeela e, feminitatea lantzea mutilekin edo gizonekin, ze horren beharrean gaude edo daude, ez? orragatik e, horregatik da hain liosoa gaia. Ze nun, nun jarri nahi dugu fokoa, zer nahi dugu eralatu. Benetan eralatu nahi duguna da e, gizonen edo gizontasunean eragin behar dugu. Ta hemen ja hasi naiz pizkat bi kontzeptu hoiek desberdintzen. Bueno, dira galderak, eh? Baino, eh, argi daukaguna da E, eta eskietza zitze egiten dugun bakoitzean feminismoa datorkigu burura, ze feminismoaren pedagogia litzateke e, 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 eskidetza, e, badakigu feminismoak hogeita bat garren mendeko e, borrokan eta garatu dituen teoria guztietan, korpus teoriko horretan, e, ez duela sekula planteatu feminitate berrien gaia. Ez dagoelako horren beharrik batetik, baina bestetik, E, feminismoa e, emakumeen eskubideen faltaz hitz e, egin du kontzientziazioa hitz egin du e, eta ez du jarri emakume bakuitzaren feminitatean e, fokoa, jarri du fokoa e, emakume izate horretan edo pista bat emateagatik, emakumetasunean ez, subjektutasunean jarri du e, noraba fokoa feminismoa e, eh, emakumen alduntzean, emakumen emantzipazioan, eh, ikuspegi kolektibo batetik eta ez hain individualetik. Orduan, bueno, zentzuzkoa litzateke gizonok, ez, kolektiboki lantzea gai hauek, kolektiboa garen einean, baina ez bakarrik zentratuz maskunitate berrietan. Baizik eta, bueno, eh, gero, e, eh, sakonduko ditugun hainbat gaietan. Bueno, hau da, pixkat, eh, kokatze harren eh, zuekin neukana eh, konpartitzeko. Ordan, orain bai, maskulinitatea, zer da maskulinitatea? Bueno, maskulinitatea litzateke, laburrean azalduta, balio maskulin, maskulinuekin loturiko rol, jokabide, espektatiba, pentsaera edota sentimendu desberdinen multzoa, bai? E, hause, feminitatearekin gertatzen den bezala, e, gorputzetan, portaeretan eta giza harremanetan eragine duen eragina duen e, efektu multzoa da eta ondorioz e, patriarkatuaren lan banaketa sexualak bultzatuta da noski e, genero subjektu maskulinoaren sortzaile ere bada hau da e, genero sozializazioaren bidez eta batez ere zakilaren edo zakilarekin jaiotzen direnekin sustatzen den nola eh, nolabait bidea, eh? Sustatzen den eh, bueno, ba, efikzioa edo nolabait eh e, e, esateko, ez? Eh, maskulinitatea, bueno, maskulinitateak eh, genero maskulinoaren kosmobizio hori edo par, eh kultura particularra eraikitzen du. Eh, genero femeninoaren kultura particularra subkulturatzat hartuz ere bai hori ere oso txertatua da dago e, kultura maskulinoan, ez? Nola baitu lertzea, genero femeninoa dela subkultura bat. Eta jakina, e, gizontasuna edo subjetibitate hori eraikitzen du ere bain maskunitatea. Alegia, e, kolektiboki kultura patriarkalaren pozizio goren horretan kokatzera eramango gaituen subjektibitatea. Orduan, aipatu dudalaia subjektibitatea, sartuko gara subjektibitatean litzatekela gizontasuna. Orduan, aipatu bezala, gizontasuna subjektibitatea da, zeinari sistema patriarkalak egitura sozialetan botere estatusa eta nola ez ondoriozko privilegio egoera ematen dion. Bai? Hau da, hemen importantea da banatzea bi kontzeptu hauek, ze e, egongo e, litzateke gehiago lotuta, balioekin, portaerekin, eta, bueno, e, genero adierazpenarekin, baina importantea da ulertzea, e, bueno, ba, gizarte egiturez hitz egiten dugunean, gizartera, gizarte egitura hoietan dauzkagu emakumeak eta gizonak. Eta evidentemente, e, boterearen edo gizartean ematen den boterearen e, banaketa horretan edo metaketa horretan, ez, e, nahi duzuen bezala, e, ba, kokatzen dira batez ere, ez? E, boteraren metaketa horren bueltan. Orduan importantea da, E, ulertzea maskulinitatea lantzea beharrezkoa izango dela, ulertzeko ze maskulinitate mota e, gorpuzten dugun, nolakoa dan, gure maskulinitatea nolakoa dan, gure gizon izateko modu hori, baina importantea ere bai, erreparatzea subjektu Ez? Eta justuki horregatik, e, oraindik ere dikere, e, zaila egiten zaigu, salto bat ematea, ez? salto kualitatibuak ematea berintasunaren, e, e, kilotako, e, gaietan. Zeren, bakarrik jartzen badugu fokoa, E, haber gizon bati gustatzen zaion futbola edo aber gizon batek ile asko daukan edo aber gizon bat e, heterosexuala den edo ez, pues orduan galtzen ari gara nolabait e, foko nagusiena dala egiturazko arazoa zeintzuk diren eta nola aldatuko ditugun eta horren inguruko kontzientzia edatu behar dugu e, inguruan dauzkagun mutil gazteen artean. Horregatik, importanta da, bi hauek kontuan hartzea bai, bueno hau da piskat e, kontekstuan e, jartzearen e, jarraitzeko aurrera joateko eta denbora letik ari neziaen roiatzen e, bueno hemen ditugu bueno, konelek eh, dala aditu bat eh, nahiko eh, ezaguna konelek zehaztu zituen eh, e, tipologia e, eh, maskulitatean emboltan. nik bakarrik partekatzen dizkizuet naiz asko sartuko eh, denboragatik baina bueno, batetik da, daukagu maskulitate menderatzailea edota domina, dominantea, bestetik maskulitate konplizea edota sostengatzailea e, masunitate subordinatua edo e, menpekoa ere bai, eta azkenik masunitate baztertua edo eta marginala. E, nik tipologia hauek ekarri dizkizuet, zuek ikusteko egunerokoan eta e, eskuntza esparruan ere bai, berdin dit eskoletan edo e, aizialdi taldetan edo dena, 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 dena delako horietan, e, ikusteko e, mutil batek edo gizon batek ez duela edo ez daukala e, eh, hauen artean maskulinitate mota bakarra, baizik eta maskulinitatea dijoala kontestuaren arabera aldatzen, eh, hau da, nahiko aldakorra da, depende eh, emakumeekin gauden edo gizonekin gauden, depende etxean gauden edo kalean, hau da, esparru publikoan edo, edo, edo privatuan, orduan, Hemen importantea da jakitea eh, mota edo tipologia hauen atzean eh, dauden portaerak eta batez ere masculinitate tipologia e, hauek zer nolako harremana e, daukaten e, boterearekin edo boterearen kudeaketarekin, bai? Orduan, e, eskoletan igual errazagoa da irudikatzea, baina denok ezagutzen dugu e, gela batean espazialki, hau da, espazioari dagokionean nola banatzen den gela bat, ez? non kokatzen dan e, gehienetan irakaslea, non kokatzen diren eta non ezertzen diren ikasleak, eta e, espazialki ere ikasleek e, nola hartzen duten espazioa gela batean, nortzuk ezertzen diren gelaren atzekaldean eta nortzuk ezertzen diren gelaren aurrekaldean adibidez edo incluso e, txango bat e, antolatzen denean ikastetxe batetik e, museo batetara norzuk e, nortzuk ezertzen diren autobusaren aurrekaldean eta nortzuk ezertzen diren atzekaldean bueno segurazki eta izaera e, antiautoritario batetik abiatzen delako ere bai e, atzean ezertzen diren hoiek hartuko duten maskunitatea dominantea da, hau da, em eh, eskolan dagoen autoritateari edo kasu honetan irakasleari nolabait aurre egin alitzateko, bai, izaera antiautoritario horretatik hartzen dutelako maskunitate mota hau dominantea den hau eta eh, nolabait E, talka edo tentsio bat sortu nahian etengabekoa e, tentsio etengabekoa sortu nahian ba e, bueno rol hori hartzen dute atzean kokatzen dien horiek. bueno hau da adibide huts bat baino da zuek ikusteko bueno gela batean e, depende hainbat ezaugarri, depende em, gelaren barruan garatzen diren harreman motak, e, depende ikasleen gorputzak, e, sexualitatea eta beste hainbat e, faktore, ba, maskunitate tipologia hauek asko aldatuko dira. E, ez bakarrik mutilen artean, baizik eta mutil bakar batean eta egun oso bat kontuan hartuta, ba, e, ere bai, ezta? Bueno, aurrera goaz. Bueno, sartuko garaia zuzenean eh seiak dira, orduan e, filmina batzuk e, saltatuko ditut zuzenean eta eh aipatu dala, e, bueno, aipatzea zeintzuk diren maskunitatearen e, ardatz nagusienak, ez? Eh kasu hontan e, bueno, argiena edo nolabait ez litzateke e, boterea bai? eta boterarei lotutako e, eh, privilegioak. Bueno, nik uste dut e, eh, ardatza, ardatza etengabearen etzela errepikatzen, itzalde honetan zehar, boterea, boterea, boterea gora, boterea bera, ez? Eh, bueno, eh, argi dago botere mota desberdinak daudela, eh, baina hemen importantea da jakitea bueno, ba, botere pertsonala e, eh, egongo dala, botere aditua ere badagoela, botere politikoa, botere legitimoa. E, eh, bueno, automatikoki guri gizon izate utxagatik, hau da, gure identitatea maskulinoa izateagatik, botere hauek guztiak e, eh, automatikoki eh e, e, edo ematen dizkigutela gizarte edo egitura sozial eh hoietan guztietan eta eh segurazki emakumeen kasuan edo identitate femeninoa duten hoien kasuan botere hauek guztiak e, edo bai botere hauetara e, sarbidea lortzea askoz eh zailagoa izango saiela, ez? E, orduan eh izango da zentrala horren ondorioz privilegioak ere bai, edo privilegio egoerak ere bai, eta, e, bueno, bestelako ardatzak lirateke, bueno, lehen ere aipatu ditut, autoritatea eta, eta kontrola, e, androzentrismoa bera, ez, e, estandar maskulino hori, eta, e, bueno, zaurgarritasuna ere e, deusestatzearena, ez. Eta, ehm estandar maskulinora bueltatuz, eh, badago tendentzia bat, lehen haipatu dut, eh? orain dikere, eskuntza androzentrikoa da. Ez, eh? androzentrikoa dauka eh, gaur egun eskuntzak. Baina, el, gai hauek lan eta berdintasuna lantzen dugunean, edo eskietza lantzen dugunean, ere, eh, batzutan eh, nahi gabe, ez, eh, jotzen dugu estandar maskulino honetara. Esan nahi dut. Eh, eskoletan, E, zein da neskei m, bidaltzen dizkiegun e, mezuak Ingenieria eh ikas dezakezu, izan zaitezke astronauta, egin dezakezu e, bueno, pixkat estandar maskulino hori oinarri hartuta, ez? Bul eh bultzatzen dena edo elarazten den mezua da e, orain arte gizonekin lotu diren lanbidetan trebatzen bazala, orduan botere bat eh edo botere e, horri zarbidea izango duzu, ez? E, hori niretzat oso mezu e, positiboa da, evidentemente, baina kontrara ez da egin adibidez, eh, mutilen kasuan. Eh, mutiei ez diegu esaten e, zaintza lanak importantea direla eta zaintza lanek lanbideetan e, sartzea importantea eta beharrezkoa dela eta horrek emango digula nola baiteko e, prestigioa e, gure gizartean, ze evidentemente ez du ematen prestigiorik edo ez dute ematen lanbide hoiek, orduan e, beharrezkoa da mm, estandar maskulino horretatik aldentzea eta adibidua jartzearen e, oso gertukoa nirea pertsonala gainera. Eh, ni lagun bat emakumea da, Adela, militante feminista dena, e, eta bi alaba dituenak, ez? E, bi urteko aldea edute e, alaba hauek, e, horietako bat e, futbolaria da, fizikoki altua, nahiko indartsua, e, kilola kirola praktikatzen duelako, e, berdinen taldean lidergotza dauka, Em, bere gelako gainerako neskek baino aldarte handiago du kakotzen artean zuek e, ulertzeko, ez? Nolabait esateko, em, estereotipo maskulino batzuk betetzen ditu, ez? Bere bere alaba batek, baina bestea kontraposizioan ba baketsuagoa da, isilisilla da, panpinekin jolasten da, em amaren dependienteagoa da, e maquillaje asko gustatzen zaio, hau da, e, igual estereotipo femeninoekin edo estereotipo femeninoiak gehiago betetzen ditu, ez? Bueno, ba, orain dela gutxi, e, lagun hau eta biok e bazkari batean e, elkarrekin ginela, e, bere gogo eta bat partea, parte partekatu zidan eta e, bere gogo eta edo aitortza hori e, izan zen e, duela gutxira arte askoz gehiago baloratzen zuela e, deskribatu dizuedan lehen alabaren izateko modua, ez? Eta e, berak aitortu zidan hori bazala akatzetako bat, ez? Bakarrik ari zala eh, nolabait em, baloratzen alaba batek e, zeuzkan portaerak, e, praktikak eta barrekoak, eta eta igual balio femeninoekin loturiko e, beste portaera horiek beste alabak e, dauzkanak, ba igual e, orain arte ez dituela e, balioan jarri edo dena elakoa, ez? Honekin zer esan, esan nahi dut? Honekin esan nahi duena da, e, evidentemente, historian zehar egondala tendentzia bat, androzentrikoa, estandar maskulino moduko bat ere eta berdintasuna batzutan ulertzen dugula logika horretatik besterik gabe. Eta importantea da, hau kontuan hartzea, ze bestela gabiltza, e, bueno, behin da berriz, e, tendentzia berdinak bultzatzen, ez? Eta idealen alitzateke, eta askotan eskietzari buruz hitz egiten dugunean eh bueno ba norberaren berezitasunak aipatzen ditugu eta e, pertsona guztiak osotasunean eta modu integral batean estea aipatzen dugu, ez? Hori litzateke eskietza. Orduan, bueno, litzateke nolabait ezabatzea lehen ikusi ditugun bi e, zutabe hoiek balio maskulinoena eta balio femeninoena eta gure aurrak eta gure gazteak e, balio hoietan guztietan e, eta atrebatzea, ez? Baina bueno, badaukagu hor estandar maskulinoa oso presente eta e, androzentrismoari lotuz, ba bueno, hau ere bada e, bueno, beste ardatzetako bat. Eta eh maskulinitatea aipatu dudala, e, aipatu dut, maskunitate hegemonikoa ere aipatu dut, e, orain nahiko nizueke itzegin maskunitate toksikoaren inguruan, bai? Hau da nik erabiltzen dugu dan terminoa, ze batzutan e, entzuten dut maskunitate tradizionala hitze egiten dala e, hainbat esparrutan, beste batzutan jendeak ere erabiltzen dut maskunitate hegemonikoa, bueno, nik nahiago dut maskunitate toksikoa erabiltzea, e, izenak berak pista bat ematen digulako, hau da, hemen ez da e, eh, bapatean e, eh, maskulinitatea bera e, eh, txartzat hartzea. Maskulinitatea edo, dofemi, edo feminitatea ez dira txarrak edo onak, bai? Hemen kontua da, e, ulertzea, maskulinitate eredu batzuk, kasuntan, e, toksikoak izan daitezken hoiek, edo ez osasuntxuak izan daitezken hoiek, oso presente ditugula eta jakin bar dugula identifikatzen gure eguneroko e, praktiketan eta harremanetan, ez? Orduan, e, hainbat elementu aipatzearen, maskulinitate toksikoari lotako elementuak aipatzearen, Bueno, batetik daukagu autonomia eta independentzia, bai? Eta pizkat lehen aipatu dodan horreki lotuz, e, zaurgarritasunaren eta dependentziaren ukazioa, bai? E, autonomia eta independentzia txarra da, edo esango genuke autonomia eta independentzia sustatzea toksikoa litzatekela gure praktiketa gure praktika pedagogikoetan argi dago ez ez. Hemen toksikoena da edo toksikoa den hori da e, ulertzea e, nire maskulinitatetik eta gizon izate eh, horretatik etengabe izan barne izela autonomua eta etengabe izango naizela independientea. Hau da, eh ena izela dependentea izango eta gainera interdependentzia hori ere ez duala ezta da eh, errekonozituko ere egingo, ez? Independentzia beti eta autonomia beti. Eta nola eh, horrek ere laguntzen duen eh, sortzen gure gizon izateko modu hori egunerokoan horrela irakatsi digutelako, baina ez da eh, oso osasuntsua ez bakarrik guretzat baizik eta evidentzemente besteentzat ere bai, ez. Bestetik individualismoa eta eh, lehiakortasuna, ehm babeslea izatearena, eroia, gerlaria, rol hori, eh indarkeriaren naturalizazioa eta instrumentalizazioa eguneroko eh, harremanetan, hau asko lotzen dugu ere bai, e, bueno, errepresio emozionalarekin, hau da, e, eta emozional hori, edo adimen emozional hori, e, kizona garen enean, ez ez dagoain indartuta, ez dagoain e, garatuta, eta e, ez dauzkagu tresnak, hori aurrera eraman alizateko, eta ondorioz, e, gure arteko harremanetan, e, indarkeria oso presente dago justuki e, ez dakigulako e, bueno, ba, gure dimentsio emozional hori kudeatzen eta automatikoki indarkeria erabiltzen dugulako gure eguneroko e, harremanak e, garatzerak orduan batez ere eta ez bakarrik emakumeen kontra edo e, aurren kontran e, baina batez ere gizonen artean, ez? E, horrek ere albidetu duko duelako e, gizonen arteko anaidi hori edo korporatibismo hori edo identitate kolektibo hori indartuko dela, ez? Indarkeria lehen bitartez. Bueno, indarkeria badelako garrantzitsua, zentzu hortan, ze boterea, behin da berriz, agertzen ari da, itzalde honetan, eta e, da berriz ere, errepikatu dut, gizarte kizarte estrukturetan, zentzuk garen, kasu honetan, botere dunak, ez? Edo automatikoki zentzu ematen edo eskaintzen diguten botere simboliko hori. Orduan, e, botere simboliko hori mantenarazteko eta posizio hoietan, privilegio egoera hoietan mantenarazteko e, daukagun e, tresnarik balio txuena e, argita garbi indarkeria litzateke. Orduan, e, Besteen ganako indarkeria zigual e, edo indarkerian sartu gabe, gizonen artean e, berez ematen den indarkeria hori ere, ematen da justuki gizonen arteko leia bat dagoelako e, eta e, bueno, balen ere epatu dutez, ez, macho alfa dago, baina macho beta ere badago eta e, macho gamma edo, bueno, ez dakit zenbat izki gerreko geitu dakizkiok egun e, honi guztiari, baina argi dago ere e, bueno, ba, piramide sozial horretan, vertikal tasun e, horretan e, ezin eskodala gizon guztiak e, zea puntu gore horren gorenean e, kokatzea, ez? Gure artean ere badagoelako e, e, botera bat, eta e, bueno, desberdintasun batzuk botera ere dago Horregatik justuki ere e, indarkeria oso presentea daukagu egunerokoan, ez? Eta horregatik justuki e, gure eguneroko harreman hoietan e, oso modu naturalizatuan e, daukagun txertatua. Bai? Eh, ikusi besterik ez daukagu eh, mutil gazten artean adidez, elkar agurtu egiten direnean, zenolako, e, eh, ez? Osa, nola jotzen diren, edo, bueno, ukabilkadak ez badira, bultzadak dira, e, eh, besarkadak ez dira, besarkadago soak, beti dira, bezarkadak eh, besarkadak eh, palmada edo, ez? e, zera horrekin, orduan, e, bueno, hori e, oso modu naturalizatuan, naturalizatuan barrenatuta, eta bai, esan unuke, e, toksikoa dela, edo ez dela, e, bat ere osasuntxua, bai? Eta nola ez, ja aipatu ditu dela emozioak, aipatu ditu dela indarkiria, aipatu ditu elementu asko, e, autozaintzaren eta beste zaintzaren ukazioa lehen ere e, bait baitere aipatu dudala honen inguruan, baina honi lotuta e, arriskoaren arriskuaren kultura. Arriskuaren kultura oso presente daukagu, maskulinitatetik abiatzen den e, kultura bada, e, datuetan ikus dezakegu, eh, alkoholismo tasa zein dan gizonen artean, eh, iztripuen tasa eh, zein den gizonen artean, zenbat gizon dauden kartzelatan, zenbat gizonek eh, bizi eh, dituzten eh, bai depresioak zein, bueno, bestelako eh, gaixotasun gaizotasun psikologikoak, bueno, e, eh, oye daude arriskuaren kulturarekin eh, lotuta eta hau edo fokoa jartzea ere oso importantea da batez ere mutil gazteekin lan lan egiten dugunean. Eh, jarraitzeko eh, elementu gehiagorekin, bueno, homofobia eta misoginia oso oso presente daude lehen nahi dizuet, konel, dala, bueno, maskulitatearen inguruan e, bueno, oso, oso pertsona teoriko ezaguna, konelek ere esaten zuen, ez? E, askotan gizontasun hori edo gizon izate hori sortzen dela identitarioki e, ezesko iru, ezesko enbueltan. Ez, ez naiz emakumea, ez naiz homoseksuala eta ez naiz aurra. Orduan, hortik abiatzen da justuki homofobia eta misoginia, ez? Eta e, hauepiak oso presente egongo dira maskunitate toksiko horren erreprodukzioan e, egunelokoan. E, hoiekin oiekin lotuta, e, bueno, emakumea oiektu bihurtzearena, evidentemente, e, femeninoarekiko desmarkatzea eta inkluso emakumeak kulpabilizatzea etengabean arazo bat dagoenean, hau da, ardura ezartzea hobeto esan da, ez? Edo e, erantzuki eta hori ezartzea. E, baina, bueno, e, hori misoginarik ilotuz, eta bestetik e, protagonismoa eta inbazioa e, oro jakituria, beti arrazoia izatearen kontua, ez? Eta arrazoia gainera, sentimenduen gainetik. E, bueno, hainbat e, elementu dira, ez asko e, luzatuko, aurrera joko dut, Eta e, orain ja nahiko nuke zentratu, bueno, ba, e, erronketan. Ja e, erronketan zentratuko gara, hau da ze zeintzu dira gure erronkak e, mutil gazteak edo aur, aur aurre mutikoak e, parekietasunean esterako orduan eta niretzat e, importantea da lehenengo pausu bat zehaztea. Dala nola bait, e, eh, bueno, ba, desberdintasun sozialen gaineko kontzientziazio bat egon behar dela. Eta kontzientziazio hori oso lotuta doa justuki eh, lehen aipatu ditudan bi kontzeptuei batetik berdintasuna eta bestetik parekietasuna. Horregatik eh, lehen azpimara jarri dut horretan, eh, nik uste dut, e, eh, bueno, irudi hauek ezaguna direla, segurazki askotan e, ikusi, e, ikusiko zenituztela. intuztela. E, baiten, bueno, hau da desberdintasunaren e, e adibide argia, ez? Desberdintasuna litzatekela aukera edo eta baliabide berdinei sarbide eza. Beste daukagu berdintasuna litzatekela baliabideak tresnak edo eta laguntza uniformeki banatzea eta jasotzea eta irudian ikusten dugun bezala desoreka bat dago, litzatekela zuaitzaren formaren ondorioz e, eskerrekoari bakarrik edo eskerrekoak daukala bakarrik sarbidea kakotzen artean e, sagarrak hartzeari eta besteak ez dauka sarbidea edo bueno, besteak ezin ditu sagarrak hartu. Berdintasunaren prinsipio aplikatuta biei ematen diegu eskailera berdina, altuera berdineko eskaiera bat, ez? Edo eskaiera bana. Orduan, bai, hori litzateke berdintasuna, e, baina e, ikusten ikusten dugu edo argi dago e, desberdintasun hoiek ez ez ditugula akabatzen, ez? Berdintasunaren e, aplikazio hutsarekin. Segurazki berdintasuna bai izango dala gure helmuga, bai? Baina gure helmuga horren aurretik importantea da justuki parekietasunaren kontzeptua lantzea. Bai? E, litzatekela desberdintasuna identifikatuz eta jorratuz tresnak egokitzea. Egokitzea zertara, bueno, egokitzea justuki e, subjektu bakoitzaren e, bueno, ba egoerara edo testu ingurura ez? edo, edo beindaberriz zerrepikatzen ari, ari nezuen bezala e, subjektu bakoitzaren e, kokaleku hori kontuan hartuta egitura sozialetan daukan kokaleku horri eh, referentzia eginez, ba, eh, parekietasuna e, eh, txertatuko genuke modu batean edo bestean. Eta azkenik eh, justizia edo justizia soziala litzatekela, bueno, ba, berdintasunaren e, eh, hori txertatuz, bai, e, eh, konpontzea zer, kasuntan, sistema. Hau da, zuaitza bai? Sistema bera konpondu, baliabidei, tresnei edo ta aukerei zarbide berdintzua albidetuz, ez? Bueno, hau dira lau piktograma edo lau irudi e, nahiko simple eta iruditzen zait hau lehenengo urratsa. Hau da, mutiekin eh edo berdintasunarekin loturiko edo zein gai landu aurretik saiatu bar gara E, aktibatzen e, beraien pentsamendu kritikolako gaitasuna. Ze gaitasun hori padaukate eta jungo dira gaitasun hori e, bueno, ba, gehiago garatzen, e, hainbat e, tresnen bitartez eta bar, baina hau funtzezkoa da ze e, lau e, irudia boen bitartez, erreza da ez bakarrik norberaren burua identifikatzen gizarte estrukturetan, norberaren kontestua edo testu ingurua aztertzen eta ikusten e, egunerokoan e, gizabanako bezala bizi ditugun desberdintasun sozial horiek guztiak izan daitekela generoa, izan daitekela arraza, sexua, e, orientazio e, sexuala, e, berdin dit, bai? Ikasketa maila, e, adina edo edo gaitasun kognitibo, motorrak eta barrekoak, ez? Orduan, e, bueno, justuki interseksionalitatearen e, ideia bera, ez? Orduan, balio du horretarako, balio du e, batetik behaie kontziente izateko, nez eta mutiak izan, bestelako ardatz batzu kontuan hartuta, zeintzuk diren, beraien egunerokoan bizi dituzten e, desorekak, beraiek nolabait privilegio egoeran e, egongo ez balira bezala, beste ardatz batzu kontuan hartuta, baina, Importantea da ere bai, haulantzea, e, empatia landu alizateko hau da e, kontziente zein den gure testu ingurua e, errazagoa da nolabait besteen testu ingurua e, ulertzea eta beste testu inguru hoietan e, ere murgiltzea orduan bueno e, horregatik noretzat da lehenengo urrats e, interesantea e, lantzea bueno ba zeintzuk diren egun dauden injustiziak edo desberdintasun sozialak eta eh, erronkekin jarraituz, bueno, hemen partekatuko izkizuet, hainbat erronka e, eh, berdintasuna lantzerako garaian. Bueno, eh, lehenengoa orain txibertan aipatu dut, desberdintasun egoera sortzen dituzten faktorez jabetzearena, bai? E, eh, empatian azimarra jarriz, nola ez? Bestetik, e, ere aipatu dut, matxismoaren kulturak e, orokorrean dituen eragin negatiboak azpimarratzea, e, baita parekietasunak berak dituen abantaiak ere, kasunetan e, mutiei e, ekarriko izkien abantaiak, hau ere, funtzezkoa da eta oso oinarrezkoa da eta segurazki, bueno, zuek ere e, hau e, pentsatuko duzuela, baina noretzat e, erronketako bada E, gaurko itzalearen hasieran aipatu ditudan e, jarrera erreakzionario edo erresistentziazko jarrera e, hoiek ekiditeko. E, behar dugulako jarri mutilak e, mutilekin lanketak egiten ditugunean batez ere, ez igual talde mistoetan, baina bai e, bueno, ba, banatzen ditugunean neskak eta mutilak importantea da gure lanketak beti abiatzea e, gizontasuna ardatz hartuta e, bueno, ba, justuki hori ez, mutil bezala, e, zeintzuk diren, e, patriarkatuak edo matxismoak guri, e, bueno, ba, ezartzen dizkigun baldintzak edo eragin negatibo hori guztiak, eta bar, hori e, funtsezkoa da, batez ere erakarri alizatzeko mutilak gai hauetara, bai? Bestetik, em, maskulinitateak eta espektatiba sozialek e, beraien bizitzetan dituzten ondorioak baloratzeko espazioak ere sortu behar ditugu. Bai? E, ez dara bakarri lanketa bat egitea, baizik eta jo, eskoletan edo aizialdi taldetan saiatu behar gara hausnarketarako e, espazioak sortzen. Eta beti hausnarketarako espazioiek segurazki ez direla e, giratuta egongo gugatik. Hau da, ezitzaioak igual ez dugu beti hartu behar e, iniziatiba, baina bai, albidetu behar ditugula, espazio, seguraski, informalagoak, bai, e, mutilek, bueno, ba, e, lanketa formalak hartuta jarraitzeko lanketa informalak e, egiten, ez? Eta hemen, klabea dare bai, e, eskuntza informala edo, edo familien e, papera, e, ze bueno, ba, seguraski espazio hoiek ere koka daitezkelako e, etxeetan edo, edo familietan, baina e, batez ere azpinbarra jarriz, e, bueno, ba, espektatiba sozial hoietan, zer espero dugu mutil batetaz, ez? Eta horrek guztiak e, edo zein mutiari e, dakarkion presio are bai, ez? E, azken finean edo gizon izateak ere atzean daukana da e, etengabeko e, presioa. Ez? estandar horrekin edo expectativa horrekin betetzearekin lotutako presio arduan hau e, funtzezkoa da eta horregatik nik identifikatzen dut erronka bezala. Eta honekin e, e, lotuz, e, nola bait, generoaren eraikuntza e, arautzaile horrekin hausteko baliabideak eta babesa, ematea batez ere, babesa. Honekin zer esan nahi dut, zer esan nahi dut eraikuntza arautzailearekin. Bueno, ba lehen ikusi dugun bezala, e, badaudelako e, oso genero identitateari loturiko hainbat arau edo hainbat ibilbide oso markatuta daudenak eta e, bueno bazkenean bizi gara oso kontestu normatibizatzailean edo arautzailean orduan e, inorrek ez du e, uneko unean e, generoak ezartzen dizkigun arau eta aspektatiba hoiek guztiak betetzen inorrek ez ditu betetzen Denak ateratzen gara nolabait norma horretatik modu batean edo bestean. E, hemen importantena da E, gure gertuko mutiei hori ikusaraztea eta esatea bai pos, igual ez duzu bet, igual ez duzu futbola gustoko baina beste hori gustoko duzuna ona da honengatik honengatik eta honengatik ez eta babestu barritugu beraien e, prozesu eta ibibide propioetan eta bizitza propioetan horregatik importantea da e, Bueno, generoak markatzen dituen arau hoiek beraiekin behin da berriz lantzea. Eta oien inguruko kontzientzia hartzea, bai? Bueno, nun zentratu, bai? Bi minutu geratzen zaizkigu amaitzeko. Idatzi zu txatetik, baina ikustu ez dira zuen. Ai ama, ai <laughs> ama, ai ama. Bale, bale. Bale, perfecto. Perfecto. Dena den, eh, hau, bueno, powerpointa nik eh, pasako jo zareiri eta gero eh, zuei bialiko izue bai? Eh, bueno, hor e, eh, dauzkazue hainbat lanketa edo batez ere nun zentratu, bai? Zan, lanketa bat egiterako orduan ze gai landu. Eh, gauza pila bat aipatu eh, e, ditut edo incluso maskulinitate toksikoen inguruan hitze egin dizue danean, e, eh, litzateke hor agertzen ziren elementu guztiak hartu eta buelta eh, ematea hoiei guztiei, ez? Lantzea zaintzaren gaia, autozaintzaren gaia, gorputza, sexualitatea, beti ere maskunitatea e, zeharkatuz, e, lenguaiaren gaiare bai, e, aztertu alizatea, e, bueno, ba, industria kulturalaetan dauden e, maskulinitateari lotutako eredu guztiak ondo aztertu, seetu, zer mugitzen dien beraiei, e, e, publizitatean ikusten dituzten e, gizon eredu hoi guztiak eta, bueno, hainbat e, dinamika edo edo zera e, dinamika edo lanketa mota proposatzen dizkizueta hemen, edo behintzat, em, zertzela da edo pintzela da batzuk. Jo, denporarekin enaiz hartu zai, jo, barkatu, super zetitzen naiz, porque hazin naiz hitz egiten en, eta neiz konturatu. Orduan, gustatuko litza edake, e, iztearen behintzat, e, laburpen moduko bat e, botatzea, bai? E, eta honekin ja bukaera e, edo bukatuko genuke. Eta labur biltzearen eta aipatu dut, baina oboteraren inguruko ulermena bananak eta erabilera eta transmisioa e, aztertzea eta zein den gure papera. gizon bezala eta zaiatu barko gehiateke hori ere mutien e, artean trasladatzen. Bestetik, gizonen ordezkaritza eta partaidetza kontrolatzearen kontua Hezkuntza esparruetan ere bai, importantea da. Zaurgaritazunarena hori ere bai aipatu dut, baina hori onartzea e, horrekin lotuz laguntza eta babesa eskatzea. E, adimen emozionalaren garapena, ez bakarrik sentitzea, baizik eta sentitu, identifikatu gure emozioak, adierazi emozioak, baina batez ere partekatzea. Eta mutien artean partekatzen bada, asko sobeto. Ze oso dituta gaude, emakumeekin partekatzera gure emozioak zentzu diren, baina zein beste gizonekin, orduan, hor bat. Gatazkan konpontzeko inderkenele gabeko metodoak, hori ere, e, jakin badakigu, e femeninuarekiko harreman e, hori, nolabait hobetu eta tendentzia hori izatea edo gerturatzea e, simbolikoki txatu ulertzen ditugun edo dituzten elementu hoietara e, eta batez ere gizonen eta mutien arteko interpelazioa eta pedagogia. Hau da, ez dugu bukatuko e, gizartean daudzkagun e, generari lotutako arazoekin ez ba dugu E, gizonok batetik ardura hartzen eta ardura horretatik ez baditugu beste gizonak ere interpelatzen. Ze bestela oso ez izango da eta azkenean berriz ere ardura emakumeengan geldituko da gaur egun oraindik ere gertatzen den bezela. Bukatzeko eta orain bai eskuntzara eramanda eta batez ere Euskadin eskidetza kontuan hartuta, bueno, 8 zutabe lantzen ditugu, hor dauzkazue, e, gero ja dizuet, baina beharrezkoa iruditzen zait, oinarrezkoa eta gainera posible da nolabait, e, bueno, inguruko lanketa bat egitea, e, ardatz e, hauek kontuan hartuta. Eta, bueno, gombiatzen zaituztet, zaitu e, lanketa hori abiatzera, ze oso lan polita eta eta ilusionantea derako. Eta honekin, pues ja, lo siento, e, ah, hemen dago, bai, barkatu, pasatu, e, honekin bukatuko genuke ez dakit orain galderak, karo, ez dago igual baina, bueno, galderaren bat interesgarria litzateke, edo bintzat, ez dakit zertxo baitzuek ere esatea. No, ama, ma, pirexaz. No, ez, ibai, gauza, moztu dizu, o sea, o superinteresgarri zegoela, baina, karo, eh, zeiten amaitu behar dugunez, ba, ez, es, hor bai, ez, bueno, ba, le, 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 le <laughs> los pies. <laughs> bai, Baina bai, eh, esan eh, ba, mar minututxo edo, jendea orain badago, eh, bat edo geratzen gara, baina gaude lagun artean, eh, familian gaude, lazaitasunez ere, baten batek, baldin badeko, edo galderaren bat, edo komentarioren bat, ez, edo dinot, e, ba, hau da, e, da momentua, eta nik esango nizu gainera zuzenean agian, mikroa iregitzeko, porque gausamen, o sea, joan gintezke la orain kafetxo bat hartzera, men eskinara, eta, eh, señor, oso urruti gaudenako. Bai. Eh, igual, eh, pasakon hain zuzenean espainolera, bai? Ah, begira, ba, joan, joango gara agian danak espainolera, eta hor agian, molda gaitezke, bai. galderaren bat atera eskero, errezago izateko. Jodortu. De Bueno, muchas gracias a Idoya, la traductora, que, que no sé cómo, cómo ha estado, pero bueno. Es una máquina. Idoia. Es una muy máquina, bien, una máquina. muy bien, muy bien la traducción. Muy bien, perfecto, me alegro. Eh, bueno, bien. lo dicho, eh, me he pasado de tiempo, a pediros disculpas, lo, me, me vuelvo a reiterar. Eh, entonces, bueno, me gustaría aprovechar, aunque sea cinco minutos, para que tra trasladéis alguna pregunta. ¿Alguna preocupación que tengáis? ¿Alguna vivencia? Bueno, un poco. Estaba previsto que iba a ser media hora, pero bueno, os voy a dar cinco minutos. Soy generoso. <laughs> Qué desastre. Bueno, eh... Ibai. Sí. Pues y... muchísimas gracias. Yo, eh, eh, bueno, tuve toda la, la, la presentación, ¿verdad?, desde el inicio. Eh, me parece interesante la manera, digamos, como cruzaste, digamos, en la presentación, eh, las variables de género, las grandes categorías con el trabajo. Eh, nosotros como institución, eh, casualmente este año vamos a iniciar la construcción de un, de un documento referente para trabajar masculinidades y eh, veo, digamos, que son elementos y temas que vos tocaste en esta presentación que son los mismos elementos y temas que nosotros estamos eh, intentando incorporar, porque este es un proceso largo, pues estamos intentando incorporar todo el tema de la desconstrucción, desconstruir esas masculinidades hegemónicas y esas feminidades tradicionales. Eh, nosotros tenemos que apuntar, digamos, en nuestro caso a los dos públicos, porque son centros educativos y son mixtos, entonces... Eh, sería, no podríamos hacer centros para niños y para niñas. Entonces, siempre estamos buscando, digamos, eh, metodologías que nos permitan trabajar con grupos mixtos, haciendo las reflexiones eh, para cada quien, digamos, de manera individual. Entonces, eh, yo soy eh, miembro del, del grupo de hombres contra la violencia que se fundó en Nicaragua en los años 90. Eh, y uno de los grandes aportes que hacíamos, y yo veo que vos lo hacés, digamos, de manera transversal, es el tema de, de nosotros trabajamos los cuatro pilares de la masculinidad, que es el machismo, la violencia hacia las mujeres, la homofobia y la misoginia, que son cuatro cosas que hay que desconstruir en los hombres para empezar, digamos, el, eh, ver todo el tema de los privilegios y todo. Entonces, yo, por mi parte, digamos, pues contentísimo al escuchar la presentación. Muy buena y espero que nos la compartan y que sigamos en, en este proceso. Muchas gracias. A ti, Jesús. Muchas gracias y, y sí, eh, compartiremos la, la presentación, sin duda. Ya sabéis que María es muy formal y siempre nos hace llegar luego todas las cositas. Veo que está Silvia también con la mano levantada. Eh, apro igual aprovechamos para esta preguntica. Muy bueno. Silvia, buenos días, aquí todavía es de día. Buenos días, eh, Silvia. Desde Guatemala saluda y tengo un desequilibrio, pero eso es muy bueno porque eso me ha ayudado, ¿verdad? Me ha ayudado para seguir en esta misión. Y tengo una pregunta. ¿A qué edad se puede trabajar eh, desde la niñez en la desconstrucción de la masculinidad? ¿A qué edad? Sería fantástico. Sí. Eh, bueno, yo siempre digo que en este trabajo tenemos que ser muy pretenciosos, pretenciosas y tenemos que apostar por empezar a trabajar eh, y bueno, no, no sé si deberíamos de llamarle de construcción porque evidentemente de, cuando se si es muy niño o niña, pues estamos todavía ¿no? en proceso de construcción. Pero yo lo trabajo desde primaria y me parece fundamental empezar desde los ciclos más, más, sí, más iniciales de la primaria eh, y bueno hay, o sea, hay, hay un impacto hay un impacto en, en los trabajos que se hacen en, en primaria también porque estos estos temas se suelen unir sobre todo a, a, con la secundaria preparatoria eh, universidad y, y nos olvidamos que justamente nuestro foco deberían de ser eh, los niños más pequeños porque son los que están en el momento de bueno de esponja no como se dice eh, entonces, para mí es estratégico empezar desde la primaria y la apuesta educativa tendría que ser esa, sin ninguna duda. Muchas gracias. Venga, y ha levantado la mano Luis y ya, si os parece, una vez que Luis eh, nos haga la preguntita, yo voy a ir cerrando ya. Sé que es muy interesante, os aseguro que vamos a volver a tener... Eh... Ahí va y con nosotras, ¿vale? Porque sí, porque nos gusta mucho. <laughs> Así que, digo, habrá más oportunidades de que le, le podamos escuchar. Pero bueno, sí me parecía como ¿no? darnos estos, estos minuticos. Eh, Ander nos dice que se, que se va. Ander, eh, es que ricasco. Ander pertenece a EGK, el, el, el Consejo de la Juventud de Euskadi, que está junto con UES y, eh, y, y junto a Fe y Alegría, que también. Jesús ¿no? y, y todas las compas que están por allá, por América Latina, eh, hacen parte de ese colectivo. Bueno, ¿no? pues son también quienes organizan el, el web, los webinars, ¿no? este ciclo de webinars. Eh, Luis, dale, dale, Candela. Eh, gracias por el espacio y muy buena presentación Iván. Me parece muy interesante lo que has eh, manifestado en, en lo que hemos observado. Ah, por el contrario de lo que decía Silvia, en el contexto en que, que nos desenvolvemos nosotros acá en, en el centro educativo eh, es al revés, ¿verdad? Eh, quizás los procesos de formación como que van haciendo media de poco a poco con los niños, pero nosotros nuestro gran problema es con los adultos que el, el tema de sensibilización de las nuevas masculinidades quizás todavía no haga clic. Y se resisten y no participan y no vienen, y cuando damos un tema por ahí similar, eh, como que no lo ven con buenos ojos. Por supuesto, el patriarcado y el machismo eh, en, en nuestro contexto está muy marcado, ¿verdad? ¿Algún par de recomendaciones que nos pudieras dar como para poder incidir en, en la práctica de estas nuevas masculinidades, eh, siendo más responsable como padre de familia, ¿verdad? Que al final son ellos desde casa que también. Eh, forman a sus hijos, ¿verdad? Pero que de repente los forman mal, porque vienen con esos roles de género ya muy marcados al centro y que quizás a los varones no les gusta ni siquiera tomar una escoba, ¿verdad? Entonces, ¿qué, qué nos podría recomendar como para poder ir como haciendo e esa reflexión en los pares de familia y en todos los hombres adultos que nosotros tenemos? Eh, gracias. Uh -huh. A ti, Luis. Bueno, yo la. Bueno, os podría dar muchísimas recomendaciones, pero eh, yo, eh, hablando sobre todo de, del ámbito educativo en general, teniendo en cuenta todos los tipos de educaciones eh, que tenemos, la informal, formal e informal, y no formal, perdón, eh, yo la única recomendación que daría es, eh, con, bien como padre o como educador, profesor, o sea cual fuera el, el rol, eh, profesional o no profesional, sería eh, trabajar lo primero uno mismo. Esto ya sé que siempre se suele decir, pero yo siempre digo que va a ser muy difícil que los niños o los jóvenes vean estos temas como necesarios o como atractivos si no ven que nosotros eh, estamos haciendo o estamos dando pasos eh, en torno a estos temas. Esto sobre todo lo digo porque muchas veces en las escuelas eh, se hacen intervenciones o se hacen eh, trabajos eh, con, con los jóvenes dire directamente. Pero eh, pocas veces se hacen, por ejemplo, eh, este tipo de trabajos, este tipo de procesos eh, dentro de los equipos eh, educativos y es importante poner el foco eh, cuando hablamos de educación y cuando se habla del currículo, por ejemplo, eh, poner el foco justamente en el currículo eh, invisible, no, el que, ese que no se ve que sería la mochila que cada educador tenemos como hombres, cómo nos relacionamos con, con, con ellos, con los niños, con los jóvenes, eh, desde dónde nos relacionamos, cuáles son nuestros roles como educadores, si somos más permisivos o somos más autoritarios, eh, cuál es el tipo de relación en la cual eh, existe una confianza o no existe una confianza. Eh, sería un poco eh, hacernos muchísimas preguntas de cuál es nuestro rol y eh, cómo vivimos ese rol desde nuestra identidad masculina, ¿no? Y, y bueno estar en una constante reflexión, eh, sin olvidar que esa reflexión eh, y aprovechando la propia vulnerabilidad y bueno los propios lazos de confianza que tengamos construidos con esos niños y jóvenes, pues compartir eh, esas reflexiones y hacerles ver eh, que también no somos mm, hombres perfectos, que eh, como hombres también tenemos eh, actitudes machistas, eh, ser lo más transparentes posibles. Eh, yo creo que esa es la clave, porque cuando se es más transparente, de alguna manera, aunque yo sea profesor y eh, tenga un alumno, aunque yo sea padre y tenga a mi hijo, eh, siempre desde cada rol va a haber un un posicionamiento o una posición, ¿no? Pero cuando empezamos a compartir eh, desde nuestro rol cómo somos hombres y cómo nos relacionamos, cuáles son nuestros miedos, eh, nuestros retos personales y, y el bien que nos puede hacer el hecho de hablar en torno a la igualdad, pues se van de alguna manera... ¿no? Acercando esas posiciones y, y logra, logramos así que, que los niños y los jóvenes eh, vean la igualdad y, y bueno, el feminismo, la coeducación como temas a tratar y a hablar. Entonces, para mí, eso sería una de las claves. Te podría dar muchísimas más, Luis, ¿eh? pero por tiempo no, no nos da. Pero para mí, esa es la más estratégica. Lo digo en serio. Gracias. Aquí. Eh, es que ricasco, eh, Ibai, es que ricasco, es que ricasco, <laughs> sigo sí, en español, ¿eh? Eh, gracias Idoya también pues, digo, por la labor que se estaba haciendo, ¿no? Que no es nada sencilla de estar traduciendo de forma simultánea, ¿no? Y, eh, y acercándoos al, al resto de asistentes también eh, las palabras de, de Ibai, ¿no? Eh, como os comentaba, vamos a seguir hablando de esto con toda seguridad, porque es necesario. Ojalá, ojalá, ¿no? No hiciera falta volver a hablar de esto. Eh, esa sería una maravilla, maravillosa. Pero, pues, eh, mucho me temo, ¿no?, que, que este es un tema al que vamos a, ser, a tener que seguir dándole vueltas, del que vamos a tener que seguir dialogando, en el que vamos a tener que seguir poniendo en común, ¿no?, estrategias dinámicas. Eh, pedagogías, metodologías, ¿no? Eh, bueno, es un, es un tema que, de, que si bien lleva explorándose tiempo, pues bueno, como decía también Ibai, no está bastante menos machacado que la prevención de la violencia contra nosotras mismas que depositan en nosotras mismas, ¿no? Entonces, bueno, como desde ahí. Eh, por hoy lo vamos a tener que dejar. Una vez más, agradecer a Ibai... Eh, su presentación. Una vez más, agradecerle a Idoya también eh, su gran trabajo y muchísimas gracias también a todas las personas que, que habéis participado en el día de hoy. No ha sido el webinar más numeroso que hemos tenido en la vida, pero también es cierto que esta no es la temática que atraiga eh, el mayor número de, de hombres. Eh, no, esto es así, vaya ¿no es así? Sí, seguro. sí, sí, es sintomático, es, sí. Es, es bastante así, ¿no? Pero bueno, aunque seamos pocas, pues las personas que estamos, que seamos las que, por lo menos que tengamos que estar, ¿no? Eso es. Eh, Milla Esquer, nos vemos en 15 ditas otra vez. Eh, y nada, y feliz día y feliz tarde, dependiendo del, del lugar donde, donde os encontréis Es que Ricasco, hostia, y, y un fuerte abrazo. Esquer Amor. Adiós. Es que adiós. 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 Hola Mirna. Millesker, Raúl <laughs> Mi yes, Aquí voy, pero he escuchado todo. Súper. Qué bueno. Hasta la próxima. No. Eh, junzait, ya está. O sea, Lo, lo siento... está no, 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 no. Es que va de aquí su ser, Lena y Patu y Sued. Eh, claro, Neukan, seco pantalla, ni y le PowerPoint. Entonces estaba entre uno y otro y en la otra pantalla tenía el chat. Orduan, la claro, ni que hacer eso, vaya, con tura una es esto es una idea, porque, este no sé, de, yo, claro, Tani, ya no, en plan, digo, pues claramente le voy a decir aunque se pique. Bye. no, <laughs> no, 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 es que prefiero por audio, bai, porque bestela nahi zentiratzen, eta bai, eta bai, eta, bai. eta idoia sentitzen dut, ze asko trabatu nahi, zernekien e, urduri jartzen ezenean, azkenean, ez dakit ze botatzen dudan nahotik. Ez da izun nabaritu urduritazuna <laughs> behintzak nire aldetik, ozera, sea, <laughs> ni nengoen aldetik, ez dakit idoiak nabaritu duen izun, ai, idoia, espainolen, espainolen gaude. Ah, bale. <laughs> asko, idoi, asko. Asi era nik ezakit nahaztu zaitu dan azkenean ne edo ez, baina, karo, es, nik esan dizu denako nire urkezpena elebi dune ingo nubela nineu. Eta kanalaren aldaketa egin behar genuen, ez eta hori guztia era un poco de kristo, bai. asko. Oso no. Vale, vale. Bai, bai, bai. Bai, bai, bai. Bai, Eh, Iba, yo so, ni oso por pues, sin cago, diñotez, o sea, gañera rollo a la eh, carrete, carretea de cosula, oruan, carretea de pues eh, nos da el santo al eta ori, vale, da gauza ba, asko seudela eta oso no gondala, no, eta ikusi duzu gero yendea gañan, ya te vas tú a tener bueno, Vera y Sandu pues porque España ya te aviso yo que la mayoría eran del norte o sea, <laughs> Amparo Tomes se nos ha ido ahí yo cuando se ha ido me he puesto nervioso ahí además que habré dicho que habré dicho es España Vera que Sandu ya y yo creo que se ha hecho una medio siesta quitándote ah, no os vais o sea, de Torre Saya os la visitan porque se ha dejado el micro abierto Gañera va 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 bueno e, eh, oso modu zabalean eh, dinot, eta, eta hori izan eskatu genizu, no, gainera, ozea, que bueno, oso hori egon da, Ibai, benetan, las, el, el síndrome de la impostora, déjalo en casa, mese? Bai, bai, total, eh, beti, eh? baina, bueno, ya está. Ya está. Va, no daukago, eh, neri gertatzen zaiz bai. Baina bai, bai, bai. baina bain eta berriro deitzen die zugu, so, osea que, ¿no? Es que bueno, bai, si esto... no. Bye, no. <laughs> bueno, bai, bai, badara adierazle bat, osondo, pues no. Pues Hori, bai, bai, eta eskatu digut erainera zu gueltatzea, osea, Ke eh, bien. Hori, eh, ba, mila esker, fakturatxoa bidali aldozunean, eta Baya. egun gara harremanetan, balea? Hori da, hori da, zain du bitartean. Mila eskerri bai, zure lagun. Bai, zure, bezarka Bai, agur. Bai, agur.